Euskal Autonomia Erkidegoak 7.200 kilometro karratuko azalera du. 252 kilometro kosta, Hondarribiatik Muskizeraino. 50 kostako herri. 22.000 hektarea Urdaibaiko biosfera erreserban, eta biotopo babestuak Gaztelugatxeko San Joanen, Zumaian eta Zarautzeko Inurritzan. Amabos itsasargi, Iger Lurmuturretik Punta Galearaino. Berrogeita lau hondartza. Amabos portu, Eusko Jaurlaritzaren mendekoak. Euskaldunok harreman estua izan dugu itsasoarekin betidanik. Orain, 35.000 urte, lehen biztanleak kostaraino hurbildu ziren jateko bila. Halaxe gertatu zen Menako hondartzan. Lehen hurbilketa izan zen, gero gehiago egingo zituzten, eta geroago itsasoan sartzen ere ausartuko ziren. Europarekin harreman komertzialak egitea, Amerikako konkistan parte hartzea eta urruneko arrantzalekuak esplotatzea izan ziren hurrengo pausoak. Beti urgaziari lotuta, Euskaldunak bat izan dira beti itsasoarekin. Lope de Agirre, Martínez de Irala eta Francisco Ibarra Amerika konkistatzera abiatu ziren. Urdaneta eta Legazpi aurrendariak izan ziren Mexiko eta Filipinen arteko bidea irekitzen, ozeano barean zehar. Joan Sebastian Elkano munduari bira eman zion lehen itsasgizona izan zen 1522an. Armagizon eta zientzialari handiak ere baditugu. Hor adibidetzat Okendo Tarrak, Cosme Damian Txurruka, Jose Domingo Mazarredo, Juan Martínez Rekalde, Blas Lezo, Antonio Gaztañeta edo Jose Joaquín Ferrer. Ebaristo Txurruka eta Ramon Iribarren ingeniari handiei esker, gure portuak gaur diren bezalakoak ditugu. Hondarribiatik Muskizeraino, 252 kilometroko kostan, Euskaldunek itsasoarekin bizi izan duten abentura horren aztarna asko geratu dira. Nabarmenenak gaur egun Eusko Jaurlaritzaren mendeko 15 portu horiek dira. Portu eta itsasgaietako zuzendaritzak kudeatzen ditu, Euskadiko kirolportuak erakundearen laguntzarekin 5 kirolportutan. Gainera, Euskal Herrian beste 2 portu handi daude, administrazio zentralaren mendekoak, Pasaiakoa eta Bilbokoa. Azken honen barruan sartzen dira Elabra Getxo kirolportua, Elabrako itsaskluba, Zierbena eta Santurtziko kirolportuak eta Santurtziko arrantza portua. Hegoaldeko kontradikea eta kaia egin ondoren, Hondarribiako babesportua itxita geratu da, hobeto babestuta eta 200 metroko atrakaleku berriarekin. Lan hauen ondoren, lonja berria eraikita eta izotz fabrika konponduta, arrantza zeregin guztiak babesportura eraman ahal izan dituzte. Herri barruan ez dituzte jasan beharko beraz, zeregin horiek sortzen dituzten enbarazu eta eragozpenak. Kirolportua ere eraiki da Hondarribiak, turismo zentroa denez, hala eskatzen duelako, eta bertako laketontzi kopuru handiaren atrakaleku eskariari erantzuna emateko. Donostiako portua, Kontxako badiaren ekialdeko muturrean dago, Urgul mendiari gailurre egiten dion Jesusen bihotzaren estatuaren oinetan. Portu txikia da, triangeluarra, 2 nasarekin, bata arrantzarako, bestea kirolerako. Bertako 400 atrakalekuak beti beterik daude, naiz da udaldirako ainguraleku seguru bat izan Kontxako badian. Orain dela gutxi berriro urbanizatu eta zolatu dituzte lehorreko inguruak. Orioko portua, itsasadarreko portu tipikoa da, kaia Oria ibaiaren ekialdeko ertzean eraikita, herriaren parean. Portu sarrerako barrak arazo handiak sortu izan ditu betidanik.
Horri irtenbidea emateko, babesdike bat eraiki da eta hondartzako kontradikea luzatu. Orain sarrera errazagoa da, baina ibaian gora igotzeko kanalak bihurgunetsua izaten jarraitzen du. San Anton Irlak eta herriak bat egin zutenetik 16. mendean, Getariako portua Bizkaiko golko guztiko babeslekurik seguruenetakoa izan da, eta Baxurako arrantzako puntu importantea. Eusko Jaurlaritzak inbertsio handiak egin ditu kosta guztiko azpiegiturarik onenetakoak eginez. Sarbide berria errepidetik, kaiak, zamalanetarako guneak eta kirol portu polit bat. Zumaiako portua, ibai estuarioan kokatutako beste portu bata, kasu honetan, Urolaren estuarioan. Ontziola importanteak ditu. Sarrerako barraren arazoa konponduta dago orain, 2 bideratze dikeak luzatuta. Kirol portu handi bat ere badu. Debako portua historikoa da. Lehenago bertatik esportatzen zen Gaztelako artilea Europa iparraldera, baina merkataritza alde hori ia erabat galdua du gaur egun. Kirolontziak bakarrik geratzen direlarik bertan. Bapatean, kostako senaiatxo batean, Mutrikuko portua agertzen zaigu, eta haren gainean Maldangora herria. Portuak zurrunbilu arazo larriak izan ditu betidanik hurbiltze bidean eta inguralekuan. Irtenbidea emateko, kanpoko dike bat eraikitzen ari dira. Bertan integratu dute olatuen energia aprobetxatzeko zentral undimotriza, aurrendaria energia berriztagarrietan. Laketontzi askoa inguratzen da bertan. Mende askotan, itsasotik heldutako aberastasun handia izan zen euskal ekonomiaren oinarria. Arrantza eta kontserbagintza zutabe importanteak izan ziren. Eta oraindik gaur egun ere bizi-bizirik diraute. Hondarribia, Getaria, Ondarroa eta Bermeo dira arrantza portu nagusiak. Haietan 3.000 pertsonak lan egiten dute kontserba lantegietan. Artibai ibaiaren bokalean, Ondarroako portua daukagu. Beronek izan du aldaketarik handienetakoa azken urteotan. Betidanik izan da arrantza portu importantea, baina gaur, bertako harrapaketengatik, Kantauri itsaso guztiko importanteena dugu. Zubi berria eraiki da, baita sarbide berria eta nasa ederrak ere, babestutako urazalera bikoiztuz. Lea ibaiaren bokaletik hurbildako Lekeitioko portua. San Nikolas uhartea sarreratik Ababorrera dago. Istriborrera berriz, Amandarritik irteten den Kaimuturra. Lekeitio arrantza portua da, baina laketontziak ugari dira bertan, herria hartuz doan izaera turistiko hori indartuz. Eako portua txiki-txikia da, eta izen berdineko badiatxoan dago. Portua bera ibaiaren bokaleko ekialdeko ertzean dago, eta itsasgorarekin bakarrik erabil daiteke. Ogoño Arkaitz lurmuturraren babesean, Elantxobe herri politeko portutxoa daukagu. Herria Maldangora dago, atzean mendia, aurrean itsasoa. Oraindik arrantza portua da, baina hainbat laketontzi ere badago bertan. Mundakako portu txikia, Urdaibaiko itsasadarrean dago, mendebaldeko ertzean. Mundaka arrantzale herria izan da betidanik, eta orain turismo zentro importantea.
portua beraz, laketontzientzat da bereziki. Erdi Aroaz geroztik izan da Bermeo portu importantea, merkataritzarako eta arrantzarako. 14-15 mendeetatik aurrera, eta beste portu batzuek hartutako indarraren ondorioz, arrantzan espezializatu zen. Gaur egun, Eusko Jaurlaritzak egindako inbertsioi esker, merkataritza portu izaera hori berreskuratu du, arrantza portu importantea izateari utzi gabe. Eta kirol nasa bikaina dauka portu zarrean. Armintzako portua txikia eta zaharra da, izen berdineko badiatxoan kokatua. Beste kasu askotan bezala, arrantza portua zenak gaur egun laketontziak hartzen ditu batez ere. Sortzean, Plentziako portua komertziala zen. Gero hasi ziren arrantzarako erabiltzen. Gaur egun berriz, laketontziak lotzeko portua da soil-soilik. Gaminizko senaian inguratzea hain zaila gertatu eta itsasadarra izan dute beti babesleku bakarra. Gaur egun laketontziz josita ikusiko dugu. Baina itsasoak aspaldian erakutsi zien euskaldunei beste garapen mota bat, eta portuak beste zeregin batzuetarako erabiltzen dira orain. Kostaz gozatzeari lotutako turismoa hor dago. Eta kostako herritxo politak ikustera, gure hondartzetara, Urdaibaiko biosfera erreserbara eta beste paisaia eder eta gune natural batzuetara 100.000 turista etortzen dira urtero. Euskal Herrira datozenak oro har 2 milioitik gora direlarik. Kirol portuetako eta hondartzetako zerbitzuei esker, hainbat kirol egin dezakegu, bela, surfa, urpekaritza eta abar. Europako kalitate arauak betetzen saiatzen diren hondartzak ere baditugu, eta uretako lehiaren batean oinarritzen diren jaiak, Lekeitioko antzarak adibidez, edo Izaro uharteaz jabetzeko lehia. Azken aukera bat, lehen marinelaiek harrapatu nahi zuten zerumuga eder hartaz gozatzea dugu. Eusko Jaurlaritzaren mendeko 15 portuok eskaintzen dituzten zerbitzuen etengabeko hobekuntzari esker, Euskal Herria toki importantea da ardatz Atlantikoan, lehen mailako itsazentroa.